Alaxe da, guk mendate honetan bertan hartu dugun referentziaren arabera, 4:15 aldea du itxasondokoak, beraz, atzetik harrapatu nahi baldin badute, lan egin beharko dute, geratzen diren 40 kilometro hauetan. Munkia inguruan alde egin du Aitor Garmendiak, ordura arte ere sekulako egurra izan da tropelaren buruan, hasiera-hasieratik gainera, Begoñara iristeko dauden aldapa luze horietan favorito nagusienen multzoa gelditu da aurrean, sprinterren taldea beste aldetik 40 segundura edo, eta kostaize bat egitera, gerotzik erasoak etengabeak izan dira, baina Aitor Garmendiak alde egin duen, lasaitasuna itzuli da tropel nagusira, eta arrezkero diferentzia oraingoz baina behin handitzen ari da. Helmugarako 43 kilometro, geratzen zaizkie momentu honetan, Aitor Garmendia lasterketa buruan, ez da modu honetan korritzen ibiltzen dena Aitor Garmendia, baina aurreneko etapetan denbora galdu ondoren, momentu honetan, itxasondokoa, zailkapen nagusian, 25 minututik gorako atzerapenarekin da, beraz, zakeina, horrexegatik bere jarrera aldaketa gaurko etapan. Aitor, erlojoren kontrako espezialista da, sasoi bete-betean dagoenean, horretan nabarmendu izan da batez ere, gaur badu, arratsaldean, erlojoren kontrako saioa, baina arratsaldeko saioa aurreratu eta honek goizean egitea erabaki du. Hala ere, berarekin irteeran itzen eta gero, enuen bela pentsatuko horrelakorek egingo zuenik, indarrez nahikoa justu dagoela, ikusuko duela, bihar alestule lider jarrizkero indarrik izango duen taldeak laguntzeko eta bar, horrelakoak izan eta gero, lasterketa hasi eta berehala, alde egiteko kemena izan du itxasondokoak. Ordu zaitor Garmendia, laster behar du, itxasondokoak ondarron, inoa iztaran, diferentzian, gora beraren bat izan alda, edo 5 minututik gorako aldeak segitzen duera indik. Hortxe, 5 minutu inguruko da diferentzia, atzean lasaitasunez hartu dute buru-buruan kontrol lana egiten ari diren talde guztiek, eta gainaren zean ez dago aparteko berririk hemen tropelaren inguruan. Seguru, ja hoi horren beste denboa ikusi ondoren ez daukat, zer egitek, ikusten ari geran bezala bidea ere ez da arriskua jartzeko, arriskuan errez jarrilitek ez, zergatik leheno esan dugun bezala, 100 dira baldima dagozte, 12 kilometroan esan nahi du zuzen gunea askoik ez dagola, tropelak badaki aurreko harrapatzea ezinezkoa dela, sailkapen nagusirako ez dauka inungo arazorik, arazora arriskurik, orduan danari lana egiten dute irabazitzeko aukera dagonean. Gaur etapa irabazteko aukerak ja baktek bakarrak dauzka. Orduan atzean tropelak egingo dutena da etapa bete, baina inungo presarik gabe bakarrik Aitorrek orain esnazia pentsatzen du lasai hartu lezakela. Zergatik ja 20 kilometro inguru geratzen dizkanean 5 minututik gora eta beti esaten dugun bezala, atzeako tropelak daukala azkeneko hitza eman duela ematen du, orduan ba, dena bere alderaka gaur Aitorrek. 18 kilometro pasa etxe behar zentezke momentu honetan. Daila, ontarrorea aiatzen ari da. Eta hortik eta ostera, ba, debar arteik terrenoa berdin samarra da. Eta debatik talmugara hortxe dago lan egiteko talde bezala eta bar, baina kilometro gutxi gehiatzen dire. Eta ez da betetan inor jarri behin gara nik diferentziari bajatzen. Horren txalira ondarrun sartzen, ondarrutik Mutriko alderako bide hartuko du, Mutrikotik Debara eta Debatik Mendarora. Bai, baina Mutrikotik eta Mendarora ba, kontrolatuko ba, bide berdine dugu. Aitor ez asko, hoi pentsatzen jombo, pentsatzen dut goizetik oain lotzen balde nahi du. Arratxaleako, lasai, berriz bere lagunak bihar, Zulek liderragoa hartzen balde nahi du. Ez dauka, eskusarik ez dela ibiltzen. Ez balde nahi ibiltzen, ez duelako nahi. Zule lider hartzen bada, bihar ere berote edera hartu beharko du, Aitor Garmendiak, Aitorrek eta gainerako taldekidek. Bai, pentsatzen dugu baietz, baina leheno haitu gehan ahizketan, ziklismoa da, ba, deporte bat, hasieratik gerra ematea bakarra ez dela aski, balio duena azkeneko orraiak, beti esan ohi dugu, urrutetik egurra jotzen duena, gero
arraten gora jo, bi aldiz gora jotzeak lana jarriko dizka, orduan ez daki, ez da erraxa, estrategia bat ondo prestatu eta ondo ateratzea. Eta gero, ba, ez da zuk egiten duzun lana bakarrik, bestean are kontatu beharra dago. Orduan, indartsuenak normalki bere alde gauza asko egiten ditu. Gaur egunean, eta lehen era, izan batzen segurenik, taldeak garrantzia handia du. Zerrendura ditzen. Gure kronometroa prest da, Ondarrun. Hasi da lanean kronometroa, Ondarrotik atera da, Aitor Garmendia. Atera da, edo, ateratzen ari da. Zantzara, orain mutriko alderako bidea hartuko du. Eta pagaraipena esku eskura du. Bestez, lehen aipatu dugu Aitor Garmendiak abiatu horretik Iñigo Aiztaranekin izandako elkarrizketan. Ba, atxen hartzeko gogoarekin dagoela, denboraldi hasiera gogorra egin du, denboraldi hasiera polita egin du. Hemen ere ondo ibiltzea espero zuen, baina ez da nahi dezen gustora sentitu horreneko egunetan. Eta esan bezala, atxen hartzeko gogoarekin nik uste dut. Gaurko garaipen honen ondoren, atxena beste erabatera hartuko duela. Satisfazioa beste erabateko izango da. Klaro dago, garaipen erabatzen zuen beti satisfazio handia da. Eta horrela, ama sartzen duzu gero, ba, deskantzo bat, ba, gero aztera azte zen pizkat moral gehiago egin azten da, eta bueno, pizkat ba, esaten nahi du bai, temporadan zozor lortzen ari dela. Ez garaipena begari, ni uste, temporada hasiera oso ona induela, garaipenan faltan, baina temporada oso hasiera oso ona indu, eta garaipenan ekin baina uste firma ja ondo jartzen duela hau temporada hasierari, eta bukaera, ba, ikaso gari dugu, ez dago problemariz, lehaztera datu dut. Aldeal, lenguaren antzekoa, 5:25 azkeneko erreferentzia ofiziala, beraz hemen atzekoen lanak ez du arriskuan jarriko Aitor Mendiaren garaipena. Ez, perutia ikusi dugu, nola datorren eta naiz eta gurpila zuratu, Aitor Garmendiak lehen zuen posibilitate berbera du, etapa garaipena lortzeko. Eta, ikusten dalako batzien be, ba, beti gozak berdin, onzen taldea ari da hor eta vitalizion korredor batzuk hor bezartute. Eta, ikusten da, euren asmoa ez dala, hori eskapa dugu betatzea, eta maz, oin ikusten duen diferentzia horrekin. Oin dik, gehiago, aspaldi izan dugu, baina beren posibileak ja konfirmatutu dauzela, eta ba, oin, ostera berdin esan biara. Ustekabean gauzak asko aldatu zaizko Aitor Garmendiari aurtengo euskal bizikleta. Disputatzeko moduan zegoela uste zuen, gustora etorri zen, aurreneko gunean ordea. Ustekabean, ez izan zuen honenen aldamenean helmugaratu, zizurren. Sailkapen nagusia disputatzeko aukera guztiak galdu ondoren gaur hemen, etapa garaipena lortuko du. Eta hor dago betiko galdera. Zaikapen agusian posto hon bat egitea baino, etapa garaipen bat aukeran, batzuk jakina. Atzo Mikel Artetxek esan zikunez, berak etapa garaipena nahi izango zuela, bigarren edo hirugarren postuan amaitzea baino. Eta seguruenik, Aitor Garmendiak ere, laugarren edo bosgarren edo seigarren egitea baino nahiago izango zuen, etapa garaipena eta aurreko egunetan azarri bilin den bezala, orain euskal bizikleta oso pozik bukatzeko moduan da. Alde, handiagoa lortu du Aitor Garmendia, 6:35. Kilometrajea oso egokia dela, ez dago kilometro gehiagoren beharrik, hainbeste alda pasatuta. Lehenengo etapan demostratu zen, zenba kilometro bidean etapa poli bat ikusteko. Baiter, beste behin demostratu zen hori. Baina, ba, askotan ez da organizazioak nahi duelako luzea egin beharra, gero behitu ere egin beretza jo. Ikusi ditugu bere biziko karrera egin dutela oso gogortzota, baina nahi motxak nola bien oraindik azkeneko egunean, azken aurreko egunean, oraindik gauzte 20 gehiago denbora berean. Horrek esan nahi du etapak, bai, politak, baina karrera bat hausteko ba, behar dela denbora,
eta gero ba Jorredo Atletiken ere. Zergatik etapa motxa denean gaurko ehunean dagoen prestakizunekin zirindulari osoak gehienak asko beintza bat aguantatzen dute. Orduan bat ona eta diferentzia non dagoen ba hori etortzen da ba kilometroak pasa ondorean azkeneko aldapa edo zailtasuna horrek egiten du egitazko diferentzia. Etapa motxa hauetan bai espektakulu bezala ba esango genuke baino ona denak benetan klase asko duen airi gehiago kostatzen zaio, hor azaltzia zergatik klase gutxi xiago duatenak ere aguantatzen bai dute elbidea hori. Orduan ba karrera ona turra da, turra zergatik benetako egun asko ditulako eta gero etapak ere benetan gogorrak aldapa askorekin horregatik gaurko egunean ba txirrindulariak askok eta askok maila ona dutena behintzat berak nahi dutena da beren abilidadeak turrean erakutsi. Gaur egungo goera hori da. Itzulietan behintzat, kilometrazia gutxitzea, hor daude klasikoak, klasiko handi horiek. Horiek berrundi gora kilometra, esate batera gora dago Milan San Remo, berrunda laro eta malau kilometrorekin. Eta horien bereizgarririk nagusena hain zuten hori da, kilometrazia. Ditzik eta gainean egin beharreko orduko kurua. Bueno, eta behar nik usten dut, organizazioa ez dagoela interesetan, ba, lehenengo etapatiak karrera desik joan da zela, o etapa bat egon da zela, eta zulu gundiak, eta ja, ba, zekapen nagusia desik ez dian ikusten dut, gauzak da bizen bezala, beti ba, selezioa emozio, igual apurtu litik ez da apurtzen, baina korrela asko denpora berdian, eta azken egun hartik, ba, beti karrera bizitut eramatia, nik uste dut, azken momentuan desiditzea, da, egia esan da, hor mailan, ba, nik uste dut, oso ekilibratua dela, itzuli hau, badagoz beste itzuli batzuk, ba, igual lehenengo etapan jartzen zula kontroloja, eta kontrolojan desiditzen da, eta gero, ba, rekordio ez da olago selektiua, eta ez dago beti ba, kontrolana, eta azken baten, ba, itzuliak bukatzen du aburridoa izaten, eta justet, Euskadik itzuli hau bastante konpensatuta dela eta beti azken momentu hartek ez dela desiditzen eta ni uste hori dela helburua Euskal bizikleta diozu, Euskal bizikleta. Euskal bizikleta jibe. Bai, bai, Euskal bizikletak egunero izan du zerbait. Ez da pelotoia inoiz, oso osorik elmugaratu. Eta duen gauzari politena, Marino esan duen bezala, errojoaren kontrako saioa. Eta aukera, benetako aukera, biharamunean, esate baterako biharko etapan, gaurkoaren ondoren, ba, erremedia jartzeko abildadea duenak, behintzat, aukera hori badu, errepideak aukera hori ematen dio, gogortasunak. Eta nik uste, ba, Turrepe horrela nahi ikusula eki gauzak, baina, karo, Turre beste maila bateko karrera da, eta beste maila bateko etapa eksiten dire, eta ezin diteke olako txisparik, olako txispakin bukatu itzuli bat. Eurek nahiko zuen beti, ba, azkenengo etapan ez, baina azken biharreko etapan, no, desiritzea karrera, eta arartik, ba, karrera junta zela pilpilean eta posiblia, korredore askoekin, posibliaekin, baina, bueno, itzuli hundi baten ja beste historia bat da, eta karrera apurka-apurka ekin juten da, horrek ideain beste egun, eta ba, igual desiritzen denei, bat emaino edan tokatu da desiritzea lehenengo astean, eta handik arrora itzuliak bastante ba, aspergarriak ziren dire, eta orduan ba, beti organizadorik alegin duen bidea, ba, konpensatute egitea itzuli bat. Ikusi zuna, denen ahi lukete, baina jakina, itzuli handietan, ba, beste gauzta gehiago ere badago jokuan, diru asko dago hor tartean jokuan, eta jakina, beste askotan berriz, ba, bi dilotzeko, nahi eta nahi ez, kilometro kopuru bai, jakin bat egin behar dago, horrez dago beste remediorik. Orduan, ba, egin behar dago. Zirendu dali ez dakitze gutxi jo gustatzen dion. Bizikletan kilometro asko egin, edo kotxean, da bioian, da trenean, da egunero hola ibili. Hoi ere oso aspergarria da, eta espektakuluko bezala, ba, ez dakit, azkenean noara jongo gean, badakit komenta joak badiala, etapak laburtxiago egin beharko lituztekela, espektakulo bezala irabazi egingo lukela, baina lehen aipatzen dugun bezala, zirendularitza orain bitarte izan duda bere esfuerzo edo bere azainak epika oitakoan gatik eta hoik entzen baldin badiote pentsatzen dut pixka bat jarraitzalearen zatere galdu egingo dula emozio txiki hori orduan aldaketak holako itzulietan eta pentsatzen dut oso ondo erabilera da itzulia hontan behintzat eta beste askotan ere bai baino motivazio batzuak badauzte beste itzulia handi joietan. Ikuskizuna gauza guztien gainetik, eta hori Aitor Garmendiari da eskaintzen, Euskal Bizikletako laugarren etapa, azken
daugarren etapako, ditzeko saio azken, kilometroak egiten ari denean. Bos baino gutxiago helmugarako, Aitor Garmendia, denboraldiko lehen garaipena lortzear da, iaz, denboralde utxean bukatu zuen, iaz, podiuma behin bakarri zapaldu zuen, Luis Okaña trofeoan hirugarren amaitu baitzuen. Aurten, bi aldiz, podiuma zapalduta da, Andaluzian lehenik hirugarren bukatu baitzuen, eta ondoren, Aragoiko bueltan, Aragoin bigarren izan zen, ba gaur, podiuma, Koskari garaienean zapalduko du itxasondokoak. Saikapen nagusia disputatzera etorri zen Euskal Bizikletara. Saikapen nagusia disputatzeko aukerari gabe geratu zen lehen etapan. Eta ustekabean gaur, etapa garaipena lortuko du. Lau helmugarako Aitor Garmendiaren zat. Gogoratu hogei garren kilometro ezkeroztik doala lasterketa buruan. Bakar-bakarrik. Ez du ieskiderik izan, ez du laguntzailerik izan. Errojoaren kontra lana egiten eskarmentu handia du. Arratsaldean da, errojoaren kontrako saioa, baina honek arratsaldeko saioa goizera aurreratu du. Aitor Garmendia, sailkapen nagusian, 25 minututik gorako atzerapenarekin da. Debara ailegatzen ari da oraintxe, talde nagusia. Eta Inigo Aiztaran, horrez da aparteko nobedaderik. Ez, horrentxe aurreratu egin dugu tropela eta adierazgarriena behar behar da azken kilometroetan Alexioko hiru txirrindulari sartu direla, nik ez dakitek gaurretik jakingo duten, beste txirrindulari badia eta baira bazte hartutela, estrazte zuten gizonik azkarrena esprinterako, baina oso berandu hasi dira danean. Jakingo aldute, gaur egun hainbeste komunikazio sistema badira, gaur egun txerrindulariak horrena eman ohi dute, aurikularra, zuzendariarekin une oro kontaktuan izateko. Garai batean zer otetzen txerrindularitza, gaur egun ere deskuidak izaten dira. Ez jakinean, ez da egun asko bat bibesoak gora zituela helmugaratu zela, giroan. Gaur egun dauden sistema guztiak egonda, horrelako deskuidak izaten badira, ze otetzen garai batean. Bueno, Pello Ruzka, bestan ari da Radio Bueltako informazioa izuntza bat, baina gehiagotan ematen, eta italianoz ere ematen du, eta garbia izango den ala ez, baina nik uste ulertzeko moduko izango dela italiarrentzat. Euskeraz ematen aldu, Diego? Markatu? Euskeraz ematen duen? Egun ona. Ez du hortuan ez errezango. Aitor Garmendia lasterketa buruan. Arantxe helmuga pankarta begibizan izateko gogo derra izango du. Eta, gaitzerde, badaki. Harrapatzeko arriskurik ez dagoela, alere hor da bukatzeko gogoa bai. Hor momento goxioak diak. Hau handi joan bezala ez pentsatzen, bueno, atzetik ez daka prisarik, aurrean zaintasunik ez daka, bi kilometro falta dizkio, aida gozatzen. Hau egek holako victoriak, sentitu eta disfrutatu egin duzu, beste sprint batian bezala edo aldapa gora bukatzen den bezala edo erlojuan aurka edo haiek dira ez dakizuna nola zuazen, baina hau gaur orain dihoan bezala pentsatzen dut, ba, momento goxoa dela. Goizeko hamarrak eta laurdenetan abiatu dira txerrindulariak Bilbotik, Guggenheimdik, Mendaron dute helmuga. Gaurko goitzeko serionetako protagonista, Aitor Garmendia da. Protagonista bakarra gainera. Zeikapen agusia, segurenik bere hortan geratuko da. Zeikapen agusian, puntometro ari da erabakitzen. Puntu, David Etxebarria da buruan, Arte Etxebigarren. Unai Etxebarri irugarren, Jose Luis Arrieta laugarren. Eta Fernando Eskartin bosgarren. Aurreneko laurak Euskaldun. Euskaldun gehiago ere badago. Lideraren denbora berean dagoen multzoan. Azken kilometro egiten ari da Aitor Garmendia. Lideraren denboran... Gainerako Euskaldunak Igor Astarloa, Inigo Txaurre, Igor González de Galdeano, Txema del Olmo, Mikel Zarrabeitia, Ramon González Arrieta, Iker Flores eta Imar Zubeldia dira.
Euskal Tele Euskadik. Ingen Fernandez du. Multzo horretatik kanpora gainerako guztiak aurrean dira. Banesto berriz, aurreko multzoan, Jose Luis Arrieta eta Alex Zule ditu. Aitor Garmendia, Mendaroko bidea hartzera doa. Laurogeita lau kilometroko ihesaldiari amaiera ematera doa. Amaiera arrakastatsua. Lezuen asko usteko, aliatu denen hori garren kilometroan. Etapa irabazteko modua izango zinik. Irabazi, nola irabazi erdu gainera. Segi egiten du, Aitor Garmendiak. Hemen dator itxasondokoa, jendearen txalo artean, Euskal Bizikletako laugarren eta honetako goizeko saioa beraren txada. Emeretzigarren garaipena du, Aitorrek gaurko hau. Denboraldiko aurrenekoa. Ondo merezitakoa. Eta serri izango. Ha sido listo, ¿no? Porque si claro, después de los que Espinan Telekon, beraz Lombardi Espina disputatzen hasten da. Igor Astarroare hor da. Igor Astarroare hor da. Lombardi eta Loda. Loda. Nikola Loda. Bigmatek ere bat du ordezkari bat horra aurrean, Igor Astarroa. Horain hartzen gertu da Igor Astarroa eta Lombardik emango dio denbora. Talde nagusiari. Kontuz, amen. Loda, Igorren. Zulon bat deoliteke ez dago, baina gutxiekik ez dago, hor ez da apurtu pelotaia, eh? 6 minutu eta hogeita zortzi segundura sartu da talde nagusia liderraren taldea Mendaroko helmugan. Aitor, zorionak. Inigo ez daren, gorantxe esan dit. Jarriko aldiogu goizean berarekin egindako elkarrizketa, gauza bat esan eta besteekin. Bueno, askotan hola gertatzea, ez? Hasiera, bueno, batzo oso honek auta jatu nintzen. Baina gaur, ba bueno, hasieratik atake kasile eta hor horren ikusi naiz oso ondo. Eta bueno, oso indartxu ikusi naiz eta erabakiet, ba bueno, aurrea jotea eta bakarrik naiz. Eta bueno, gauzak ba eskerrak, ba ondo atatzeizkit. Egun gutxitan gauza zenbat aldatzen direan. Aurreneko etapa amaitu zenean, lur jota. Etzen arrazoi falta gainera, ze disputatzeko moduan zeundela uste zenuen, abiatu horretik. Eta aurreneko egunean ikusi zen, etzeundela disputatzeko moduan. Eta gaur berriz, etapa garaipena, eta hau seguruenik, nahiago izango zenuen, podiuneko aurreneko postoa jakina, aurreneko postoa hau baina hobea da, baina bigarren eta hirugarren egiteaz, lehen ere, podiuneko postoa gorten badituzu. Garaipenik ez, ez Aitor? Garaipena nahiago behar bada. Hombre, bai ez, urte guzti, ja ruta solezkeroztik horre nago itzeli gutzietan hor disputatzen. Eta bueno, banekin bajo jatorko zitela ez. Alare uste nuen, ba hemen ondo biliko nitzela. Baina bueno, horreneko honen ja gehiuta iritsi nitzen egua. Eta bueno, ja ikusten nuen ja ba, beraka nitzela. Eta eskaman egon ja pentsatzen deskantzu hartzeko ez. Eta beira, nola hien gauzak, ba, gaur nola ihesaldi hori harrapatu bat, eta beira, ba, ondo eta zait, eta gustua. Bakarrik indako lanaren ondoren, garaipen asko lortu izan dituzu, errojoaren kontrako garaipena batez ere, modu honetan inoiz, lortu da baldetzen nuen garaipenik? Ez, hola ihesaldi bat eginda bakarrik sekula ez, beti jo kontrolo jan, o aizkaneko kilometrotan atakauta, baina hola bakarri gamizte kilometro bakarri eginda ez segula. Igor González de Galdiano abiatzeko prez da. Iragarkietara joan aurretik, Alex Zule ikusi dugu, Kalbario gainean, denborari goren amarkatzen, baina iragarkiak ikusten ari ginen bitartean, Aimar Zubeldiak hankaz gora jarri du kronometroa. 11 minutu eta 16 segundutan geratu du Usurbildarrak, honek esan du, Zulek baino, 27 segundu gutxiago behar izan dituela, aurreneko 6 kilometroak eta 400 metroak egiten,
Aymar Zubeldia. Hemen dute Destule, esan bezala, Zuleren denbora 27 segundutan hobetu du Aymar Zubeldiak, eta Aymar Zubeldiaren taldekide batekin, Iñigo Aiztaranda helmugan. Iñigo. Bai, Bingen Fernandezekin nahi zuzen ere, harri eta zur geratu da Bingen, referentzia horren berri jakin duenen, arratsaldeon Bingen. Bai, arratsaldeon bai, ba, esan didazunean, ba, 28 direla, denpora asko da. Ea eizten baduen, da, ea, ba, lidero jartzen badan, ez? Zer izango ote da, espero baino hobeto ibili dela orain arte Aymar lehen da biziko zati horretan, edo espero baino okerrago zule, bien arteko nahasketa bat? Ba, ez dakit ez, igual izango da nahasketa bat ez, hobeto ia badan ba, Aymar ibili dala askoz be hobeto, da ia eusten baduen ba, denbora hori da irebazten baduen edo gauzan bat egiten baduen. Albario, gogorra? Ba, nahiko gogorra egiten da, gainera emoten dau aizea aurretik, orduan ba, nahiko gogorra egiten da. Bueno, zuk hemen Euskal Herrian egin beharrekoak, duela hilabete eta piko egin zenituen Euskal Herriko itzulean eta orain lasaixeago zabiltza, bajuxeago. Bai, bai, ezin da maila hori mantendu urte guztian, ez? Nahiko ondo nabil, da, bueno, baina hemen ba, taldekideak etorri da oso gogor, da, bueno, eurei ba, tokatzen da, ba, eurei laguntzea, ez? Berki, eskarek asko Bingen. Bingen Fernandez, Elmugora Nier mandator, denbora bikaina, 30 minutu eta 33 segundu, bigarren denborarik onena da, Niermanena, Elmugan, Juan Carlos Bikarioren marka da momentuz, denen erreferentzia, 30 minutu eta 33 segundu, Alex Zule. Zer moduz aritzarik ikusten, Unai? Orain ez duzu ikusiko, seinale galdu egin baitugu, baina ze iruditu zaizu, Kalbarion gora eta gero jetxiran ere tarte batean ikusteko aukera izan dugu, Suitzarra. Bueno, Kalbaixon gora pedale honak nik uste zen, ligero zamar, baina bueno, nik ustean dana emati ere ez dala geho azkenengo 8 kilometro egiten lanuen eukin berda indar pixkat, eta nik uste ba, ondo dikuala guain, ja. Arri garri xa da, ba, minutu erdi ateatzia du heldiek organean, hori nik uste ez duela errekuperoko hortik ameta. Miguel Maritlasak behin baina gehiagetan esan du, bai gaur eta baita aurreko egunetan ere, erne Aymarrekin. Momentuz, Aymarri, zure iragarpenak betetzen ari da. Bai, bai, poz hartuko nuke, nahiz da oan hemen Unai Besterren egon, gaztea da, proiektzio honekoa, eta orain bitarte egon du da nahiko itzuli gordea itzalian, esan nahi nuen, bino aurrenoko egunean, bueno, leheno entzunan etzan, punto honian zegoela, bino aurrenoko egunean oso ondo ikusi nion, eta gero ezkotik ez da azaldu, geldi ondo da, eta bueno, pues, oik ikusi ganean, ba, badakir lojuan aurka ondo ibiltzen dena dela, eta horiek denak pixka bat zesto batean sartu ez, bepentsatzen duen ona ingo zuela. Ez dakit Zule eta Igor, beste bi espezialista, ja, eginan aurka nola moldatuko zen, baina gaurko hasiera ikusi ondoren behintzat, esan genezake, ba, ez gerala asko diskuidatu. Erne, Alex Zule, laster baita, bigarren referentzia puntuan, berriz ere Gustobek jarri du denborarik onena, Alex Zule joan aurretik, hori segertatu da, Kalbario gainean, Gustobek markatu du denborarik onena, ba, bigarrenean, Deba pasata ondoren jarri dugun referentzian, 21 minutu eta 47 segundu izan da Gustobena, laster izango da, esan bezala hor, puntu horretan, Alex Zule eta normalean, Suitzarrak berriz ere, hobetu egin behar du, hala iruditzen zaigu. Oraindik badu tartea. Unai osak esan duen bezala. Ordekan desarrollo mugitzeko indarra behar da. Eta hor maisua da Alex Zule. 21:16 Zulerentzat. Berriz ere denborari golena markatu du Suitzarrak. Kusiko dugu, Zubeldiak zer dioen kilometro puntu horretan? Bueno, hor Kalbari gainean Zulek ez du olako markatu bestean alde olago diferentziarik, horrek ez dati nahi du, ba, bueno, ez dala bestitatik gora. Orduen, esati nahi du, ba, bueno, ez duela beren maila ematen bebai Zule, baina bueno, hori badakigu Zulek oaintik ez dagoela topera eta beren maila ez duela ematen, ze orduen esan egongo dudarik zeinek zein izango zen favoritua, ezta? Baina Aymark ja markatu du diferentzia horrek, bai, diferentzia nabarmena markatu du eta ematen du, ba, ez dakit, ba, posiblia hundikin garaipen arrotzeko, bai, baina ikusi beharko dugu, hor, ni uste dut,
Igorrek González Galdeanok ekuilitekela urratzeko modua, ze nik uste dut askok ez duela posiblia edik Aimarren denporari pasatzeko, eh? Beno, Kalbario gainean pasa direnen artean, Zubeldiak du denbora horik onena, 27ra bigarren Zule da, 3garren orain, Inigo Cuesta sartu da 29 segundura, 4garren Iker Flores 33ra eta 5garren Marco Serrano 37 segundura. Fernandez Cartin abiatzeko prest da hor momentu batean, Aimar Zubeldia ikusteko aukera izan dugu. Fernandez Cartin, sailkapen nagusian 5garren tokian dago. Bieskasko igotzaileak iaz Euskal Bizikletan bi etapa irabazi zituen, iaz azken sailkapenean 4garren izan zen. Honek ere hemen Euskal Bizikletan dabiltzan beste askok bezala, Frantziako turra du demoraldiko helbururik nagusiena. Hemen da usurbildarra, Aimar Zubeldia planta bikaineko gizasemea, aurreneko etapan belaten gora, aho zabalik eduki gintuen, eta zu ere bai, seguruen iku nahi. Belateko ikusiko zenuen, ez? Ikusteko bai, moduko bai. Egin zuen. Nik uste han intzuena oso ipagarria dela, ze atzian, etxuen lohartu, atzian grupo oso txikisia zen, da laga bate matzuk ingo ziren, baina gutxik han jendia ez dut alarri zikoan, da beha goizia minututa goi ateatzia, hor demostra zuen, ba, oso forma honia etorri dela honea, eta lehen esan denik, normalian Zule eta Galdeanok aurretik onbertzuela, baina bueno, Zubeldia nik ez deskartatu, nik esan dut podiumetik urri ongoala. Oain, Zulen aurretik ikustiak gaur, ba egixe esan egin nuen, espero. Eta diferentzia ekin, ez da 5 segundo diferentzia, 17 segundo diferentzia 14 kilometro horretan. 20:19, Josh Torsnik, ez? Hori Meyer da? Wolf. Cofidisco, Steve de Wolf. Ba, Zubeldiari ikusten dugu. Ez du ikusi, ez dakit. Irten den ere, ez dakit. Aurretik behartzuen, Aimar Zubeldiak, baina hor The Wolf aurreratu du. Zertzen joan, Unai? Zubeldia guain momentuan oso ondo ikustea. Desarrollua ba erraz moitzen nahi da, eta igual sorpresa ba ona emango jo. Beste euskaltel bat. Hor beste euskaltel bat, Kalbario gainean, Zuleren aurretik. Txema del Olmo. Bai, 16 segundura. Euskaltel, Euskadiko bi gizon, aurreneko referentzia puntuan. Oain ari da Tosnik harrapatzen dut beldia. Orduan Tosnikek lehenik De Wolf harrapatu du eta pasatu. Eta orain Aimar Zubeldia da Tosniken engainena inguratzen ari dena. Eta hemen Fermin, barkatu Mazanti Etxeko txirrindulari bat, Putini orain txesartu da, eta nik uste, ez, egun da magosta da, Mazanti. Ez, hemen Bogerren denbora ez dugu ikusi, hemen helmugan gauden ogun jipin, ez da gitzuek izan duzuen, nik uste neko denbora una ingo zuela. Ja, bere ala jakingo dugu, Bogerrek, ba, 25 segundura geratu da Boger, behinbeineko saikapenean, 8. tokian. Hortxe ari da urreratzen, Aimar Zubeldia, George Tosnik, harrigarria da usurtzitarra egiten ari dena. Bik izan harrapatu ditu, Tosnik, bera baino bi minutu lehenago atera da, aurreratu duen De Wolf, 4 minutu lehenago, eta, orain aurretik, Zule du. Zule, saldo harrapatuko, 6 minutu lehenago atera da. Harrapatu ez baino betaja, kendu ingo dio, helmugara. Orain ikusten den bezala, pedaleo zuzena, indartsua, eta konbentzitua dihoa, ondo dihoala, indartsu. Eta, bueno, lehen doa haitxo gehanak esaten ondo ikusten gani jola, orain nahi da, desde luego, erakusketa ez gehen dela, diskuituik, eta lehen doa egintako saioaiek etzi gala egun bateko izarra bakarrik, eh? Ondo zagolako eta ondo, oso ondo ikusten diogu, uni hontan. Aimar Zubeldia, usurbildarra, 23 urte ditu Aimarrek, hau, 3. urtea du profesionaletan. Iaz ordiziko sari nagusian 6. izan zen, aurten Errioxan 4. izan da. Denboraldia lasai xamar hasi zuen, baina denboraldiak aurrera egin ala, geroz eta sasoi hobean, eta aurten Euskal Bizikletan lan harrigarriari da egiten. Roberto Eras, Kalbario gainean, ez da denbora ona. Eskasa. Ez da denbora ona, 9. momentuz, 12 minutu eta segundu bat, Roberto Erasentzat.
Zubeldiak 11 minutu eta 16 segundutan geratu du kronoa Kalbario gainean. Del Olmo 17 segundura, Zule 27ra, Cuesta 29ra. Eta bigarrenean berriz ere Zubeldiak denborarik onena, 20 minutu eta 39 segundu, Zule bigarren 37ra, Tosni hirugarren 51ra. Tosnifek hirugarren denborarik onena markatu du eta Tosnik Zubeldiak arrapatu egin du. Baina, segazetik, dator Igor González Galdeano, eta harrikusiko dugu, zer markatzen duen. Hemen gure ordenagailoak markatu diguen denbora hau, ez da ondo dugu. 51 segundu, Zubeldia eta Tosnikin artean ezinezkoa da, ze 2 minutu lehenago abiatu da, eta harrapatu egin du. Gustov, honek denbora ona jarri ditu erreferentzia puntuetan, eta helmugan ere. Bera da denborarik onenaren jabe. 29:47, ordu erditik jetxi duen, aurrenekoa da. Gusto, fasa bortolokoa. Ordu Aimar, Tosnik utzi du. Igor González de Galdeano, ia. Ez du hobetuko Zubeldiarena. 11 segundora. Kalbario gainean, Igor González de Galdeano. Beraz, bigarren denborarik onenaren jabe da, arabarra. Aimar, aurrena, bigarren Igor, hirugarren Txema del Olmo. Amabi segundura González de Galdeano, amazazpira, Txema del Olmo, hogeita zazpira Zule, hogeita bederatzira inigo Cuesta. Eta bigarrenean, Ornioen, hori ez dela ondo egongo, Zubeldia eta Tosnigen artean, 51 segundu, gehiago. Gehiago, bio. Ze bi minutu zaurretik abiatu da eta harrapatu baldin badu, ba, bintzat bi minutu handizkio. Minutu bat, diferentzia dago. Minutua. Zule orain txelmu gara. Denbora gara. 29:18. Zule gamaitu du. 29:18 zuleren txat. Azkeneko amarren artean duko tartea. Hori da. Uste genuen aurreneko multzoan zeuden horien artean. Bi minutuko tartea izango zela irtera, baina ez. Azken amarren artean izango da, edo da. Jodanik batzuk horbaitira, ibilbidean. Azken amarren artean da bi minutuko tartea irtera. Igor González de Galdeano, Kalbario jeisten. Jetxiera bihurria du Kalbario. Igor González de Galdeano momentuz bigarren da. Eta David, azkenekoa. Maillot urdina. Noiz abiatu zai dago. 13 minutu gutxitan ekingo dio Davidek. Iaz gogoratu. Erlojuaren kontrako saioa hirugarren bukatu zuela. Iaz Abraham Olanok irabazi zuen. Álvaro González de Galdeano bigarren izan zen eta David Etxebarria hirugarren. Aimar Zubeldia. Azken zatian sartuta. Hobetu beharreko denbora, 29:18 da. Eta hobetu egingo du. Aimar Zubeldiak. Zenbatean, 43 segundutan hobetu du Zuleren denbora Aimar Zubeldiak. Harri-harria beste behin esan da. Bai, oso bikain egon da eta demostratzen ari da, ba, momentu oso honean dauela eta ez dakit, beste batek pasatuko moduan dauen, ez badago ni uste dut Igorrek ez podu konsegitzen besteak, ez du usten pasatzeko moduan ongo denik. Oentan, ba, oen tipe, bueno, gehatzen dire beste korrore batzuk, David bezalako korrore da, baina ez dakit moduan nengo dan,
Zubeldiaren denbora hori markatzeko, eta Zubeldiak gaur lider hartzen modu, bihar dauen bezala onso ondo defenditzen bonda. Igor González Galdeano, 28, 32 hobetu beharreko marka, hori Aimarrena da, 44 segundu sartu dizkio Alex Zuleri. Urrengo helmugan, Marco Serrano izango da, hor Aimar garrapatu datzen utzi duen De Wolf agertzen ezpada. Serrano, Stangel, Iñigo Cuesta, Van den Gouwer, Iker Flores dira ondorengoak Mendaroko helmugan. Unai isilik utzi zaitu, Aimarren denborak. Honena isilik gautia da, zein duan denbora nik uste ez duela inorek borrauko Igor. Ba urre zamar pasatu, baina azkenengo kilometroetan rodatzen ikusi den bezala Aimar, ez zat iruditzen inorek hobetuko banik. Eta bueno, hobetez bago, baina bihar uste dakan ekipuak indabea dagoan bezala, buf. Euskadein delengo triunfo importantenetako izango. Euskaldi Euskadi, gaurten Portugalen irabatzi du, lasterketa bat, jornalde notizetan, jakina. Euskal bizikleta, lasterketa handia da, etxeko lasterketa da. Eta unai osak esan duen bezala, gaur Aimarrek saikapen agusiko lehen toki hartzen badu, bihar ez da giro izango, Euskaltel Euskadi baita talderik indartsuena. Eta gainerakoek ez dakit abildaderik izango duten, ahalmenik izango duten Euskaltel Euskadiri maillot urdinak entzeko. Nik uste gainean merezi duela Aimarrek, ez? Zan dezua, lehen gokua egun bateko zea izan ez ezan, baina lehen gortien oso temporada hona intzuan. Karrera oso importantietan bai Volta Katalunian, Burgosen, hor jende ahondizek inontzan burrukan, beti Amarren barruan, da hori joan korredorik oso momentutan nola karrera tira bazilik, eta nik uste, ba, oain dama martxekin, ja, gaur urre izango gala, urre, seguro zamar irabazin gau. 28, 32 da hobetu beharreko marka. Bigarren referentzia puntuan, Erne, orain, Zubeldia eta Zuleren tartean Mikel Zarrabitea sartu baita. Zubeldiak, 20 minutu eta 29 segundu behar izan ditu. Bai, Fermin. Bai, Nigo. Hemen txedugu Aimar aldamenean, una ema, zorionak ikaragarria izan da, egin duzun erakustaldia. Momentikan korredore asko falta dira, baina bueno, gustora egin dudan erlojupuko egin. Hala, zen pixkat barruago, bestela seinalea ez da behar bada, behar bezala iritsiko. Aimar, nola egin duzu karrera, behar bada itotzeko arrikua izango zato erreferentzia hain nabarmena Zulerekiko atera duzune, baina zuk ondo kontrolatu duzu hasieratik. Bai, hor, Kalbariako kruzeraino bat pixka eta izakon kajotu zuen, eta Julianek esan ditu da aurrera hartu pixka eta regulatzeko. Eta hortik aurrera ba, nire ritmo hartzen hasi naiz, eta oso ondo bilatu naiz, ezta. Nahiko ritmo hona hartitu dut, nire erasi den. Eta, bueno, goraino, ondo aguantatu dela ikusitagoan, ba, banekin nari nintzela, eta horrek ere beste animo batzeko ematen dute. Horrein dik ez duzu garaipenei lortu profesionaletan gaur izan dut. Ez dakit, no? Ni bintzat guztora indu da kontra lozakin. Eskerrik asko Aimar, behar. Berriro itzikin dugu, emaitza erabatua denean momentuz guztora, baina zei, Aimar Zubeldia. Hozik da Aimar Zubeldia, ez da harritzeko. Aurreneko referentzia puntuan, 12 segundura Igor González de Galdeano, 17 Txema del Olmo, 26 Txaurre, 27 Zule. Esate baterako, oraindik, hortik liderra ez da pasa. Bigarren referentzi puntuan, Erne, Aimar Zubeldia eta Alex Zuleren tartean Mikel Zarrabitea sartu baita. Zubeldiak 20:19 egin du, Zarrabitea 34 segundura. Hirugarren Zule 37, 43 Txema del Olmo, 41 Tosni. Eta denbora berean Iker Flores. Unai Etxebarria, Kalbario gainean da. 11:42, 9. tokian momentuz, Durangarra. Eta hemen da, David Etxebarria. Dale, venga.
Beno, zer diozu, Marino, Miguel Mari? Bueno, nik gusten dut bat-ematek tapatzen badau Zubeldian denpora, isiliteke Igor isiliteke bakarrik. Beste estopentzetan, David estopentzetan pasatzeko monogarik bakarrik gusten dut. Urran pasatu dana goitik, ba, Igor isen da eta isiliteke bera, baina dudan jartzen dut. Bueno, gauza gaidea gertatzen, ba, aurretik aipatu genduen bezala, Euskalteleko jendea oso indartzu ikusi da bolta guztian. Orain ere hala erakusten nahi da, batek atera inda, esango genuke, klasifikazioetik atera inda. Eske aitzen ginen esaten lider bat falta zitzaiola Euskaltelei, talde bezala oso borobila zegon, lider bat eta liderra ora behan artian zagola ikusten dugu. Baliteke Igorrek nahiko zail jartzea, baina bueno, azkeneko denboakin 5 segundora oin. Aldean, bai, Igor esperimentu, esperientzi gehiagoa da, baina azkenean oso aldean oso ondo ikusi dugu Aimar, besteak referentzia, hori bere alde dauka, eta ondo informatuko diote, orduan horrek jarri lezake hor arriskuan, baina edozein moduz ere, ba, uste dut gauzak gertatzen ari dela, aurretik pentsatu, o hitz egiten aitu gehan bezala. Igor González de Galdiano, Aimarri, 5 segundura hurbildu zaio, bigarren referentzia puntuan. Hemen doa David Etxebarria, aldapagora. David Etxebarriak hobetu beharreko denbora, 11:16 da. Jose Luis Arrieta. Ebario gainen da, Arrieta, 11:44. Iker Floresek elmugan egin duen denbora ere, aipagarria. Bai, bai. Iker Floresek, 29:41 komarka egin duen mugan. Laugarren da. Behinbeineko zaikapenean, Aimarren gandik minutu eta emeretzira. Unai, ondo alda, David? Bueno, hola behitu batea, ondo dikoan amate baina, hola zaila da hiartzen, ze batu da trankauta iotzeko joera dake eta beste batzu ligero, eta hola zaila da hiartzen zein dikoan ondotzo zein gaizki. Ba, bueno, etxe berean nik uste kontrolo joan ingoela, baina ez zatiru itzen Zubeldiana urreukoan nik ez zatiru itzen. Bederatzi minutura doa, Daviden lana, 11:16 geratu du, Kalbario gainean kronometroa Aimar Zubeldiak. Mikel Zarrabaitea atorren mugara, denbora onna. Den bigarren referentzi puntuan, aurren sartu da Mikel eta elmugan ere. Momentuz, bigarren tokia dagokio Mikeli. Hirugarren. 29:40. 48:48. Denbora ona. Bai, denbora ona egin du, damaz atzatik lehenengo partean ez du olago denbora honekin, baina azkenengo parteruz ba, mejoratzen junda. Mikel Zarrabaitea, urrengo Rodolfo Mosi da, elmugan, gero Txema del Olmo. Eta hau Mikel Artetxe da, Alvario gainean. Artetxearen ganere, batzen jendeak fedea, baina. Momentuz, 9. tokian da, Mikel Artetxe. Kilometro bat, gaina harrapatzeko, David Etxebarriari. Hemen ikusten egia, danak kontralogeko bizikletakin egin dela ertetzen, da favorituetan Artetxe bakarrik ikusi dugu bizikleta normalakin joan jarte. Minutua inguru du. David Etxebarria, oraindik. Minutua, Aimar Zubeldiaren denbora kontutan hartuta. Hor duzu edo ekaldean, osur bildarra gehin duen denbora, 11:16. Ez da parte biliko, David Etxebarria. Ez du Zubeldiaren ez du betuko, baina aurreneko tokietan izango da Kalbario gainean David Etxebarria.
Orantxe. Ba, denpora oso hona egiten ari da. Handia, handia, handia. Amaika hogeita lau. Ez du handitu, baina bigarren geratu da. Zortzira. Bai, hombre, ni usten dut, oen de jatxeiran be, oen dik mejoratzeko munda duela, baina gero azkeneko partean, Davidek, bueno, hori igez oso kontrolo joan izuen, garbaino zuzena bazan rekordi da, baina uste dut danetik pasatu leitekela guaindik, eh? Baina segurazki ikusi duen Igorren progresioak, ez dakit, baina Igorrek doien progresioekin elmugan lehenengo denpura izango da. Eta ikusiko dugu ze gertatzen den, Davidekin, hortxe dagoz geuzak, urran dagoz, eta hombre, egia esan da, de espektakulo mailan, ba, Igorrek aurretik lidera hartzen modu hau, bihar etapa ikusgarriak uste modu hau. Zubeldiak hartzen modu liderra, ba, bizkat zerratu igual ikusiko etapa. Ni gusten dut, hobi politiago izango dela, Igorrek hartzen modu, Igorrek o Davidek hartzen modu liderra, Euskaltele bihar, ba, hor zaikapen nagusian, dana dago ondo kolokatute eta espektakulo politiak uste modu hau. Ez duek? Hau da Euskaldun festa. Bai, bai, bai. Hau da Euskaldun festa. Zubeldi aurrena, Etxebarria bigarren, denak pasadiren tokian, Kalbario gainean, Etxebarria zortzira, Amabira Igor, gero Txema de Olmo, Amazazpira, Inigo Txaurre, hogeita zeira, eta ondoren Alex Zule, hogeita zazpira. Behinbeineko etapa sailkapena hemen, Mendaroko helmugan, Aimar Zubeldi aurrena, berrogeita Laura Zule, berrogeita zortzira Zarrabeitia, minuto eta hiru segundura, Jos Tosnik, Fernando Eskartin. Hemen txedugu Mikel Zarrabeitia. Bueno, Mikel, orain arte hirugarren denborarik onena, konforme egindakoarekin, gehiago egin zenezaken? Ez, gehiago ez, ez da, joan astopea. Eta, bueno, ondo aurkitu naz, baina, bueno, denbora asko galdu dut, ez da. Bueno, berrogeita zortzi segundu uste dut zion direla, aurretik Zule eta Aimar, Aimarrena harrigarria? Bueno, ikusi zai oso ondo, eta bai, Zule gazteko oso gorre gombida, ez da. David Etxebarriak ere denbora ona markatu du lehen dabiziko bausoan. Badukazu Federik bigarren zati honetan denbora ona eginteko? Bueno, lehenengo parte izin da lehentxeko hobeto eta gero beste partea pixkate rodadoen txako da, ez da, igual hor nik ustot ez dauela errekuperako denpura, ez da. Kerek asko, Mikel Zarrabeitia. Mikel Zarrabeitia, momentu, zelmugan, hirugarren, berrogeita zortzira. Fernando Eskartin. Txema del Olmo, elmugaratzen ikusi dugu ez du esan, hogeita bederatzi berrogeita zazpizan da, Txema del Olmoren denbora, boskarren tokian da, behimeneko saikapenean. David Etxebarriak bizikleta aldatu omen du. Ez dakigu, arazore bat izan duen edo? Bai, bai, hori seguro dago, hombre, jaitxeran bizikleta aldatzen ibiltzea, arazon bat, zulatun bat, oso zerrekuin du, eta bizikleta aldatzea jatxeran, jatxeran, obintzete, hor partean, kontrolojoa bizikletara eman du, hor duen ba. Marino, Zubeldiaren demora ez du obetuko Igorrek. Ez du obetuko Igorrek, hogeita zortzi berrogei, zortzi segundura. Igor González de Galdeanok ez du obetu, bost segundura inguratu zaio, hamalaugarren kilometroan, baina ez du obetzerik izan, Aimar Zubeldiaren denbora. Da, Davidze ja, ez du apentzetan mejoratuko, bizikleta aldatu eta barrik jema da, ba, orde denbora galtzen da eta ritmoa bai. Eta ez du guztien, ni uste dut ja, ba, zeliteke Zubeldia garaipena lortu duela kontrolo honetako. Erasek denbora asko galdu du. Erasek, beraz, ez du aukerarik, aurreneko tokien sartzeko, behinbeineko etapa sailkapena duzu hau. Oraindik, ja, bi, lau, sei, zortzi gizon geratzen dira, saio amaitzeko, eta amaitu dutenen artean, Aimar Zubeldia da guztien buru. Beraz, bi hogeita amaseira sartu da. Asko aldu du, beraz. González de Galdeano, zortzi segundura, Zule berrogeita laura, Zarrabeitia berrogeita zortzira, eta Tosnik, minutu bat eta hiru segundura. Aurten ere, ia zera izan zen eta, Euskal bizikletan, Etxekoak protagonista, Etxekoak onenak. Urrengoa, elmugan, Inigo Txaurrek behar du. Inigo Txaurre bera ere denbora onak ari da markatzen.
bigarren erreferentzia puntuan, txaurre laugarren izan da, 36 segundora. Horre elmugan ikusten da, aixea oso fuerte joten ari dela. Hemen ez du joten horre beste, baina elmugan horre ikusi dugu oso fuerte joten ari dela aixea. Obe guetzate, olako aizeak inen ben, geldirik, bestelak gukere txirrindulariak bezala sufritzen egon beharko ganuk eta batez ere esketu beharko dizkigu, hemengo guri zaitzen digun hauek ba, aize babesean jartzea. Oso desarrieta. Poliki da bila, zunai, zure taldekidea. Poliki orokorrean ez dut, esan nahi dut, beti aurrean. Hemen azkarri bila behar da baina. Badabil. Bueno, bai, nik uste Arrieta ba, itzuli honetan ekipuan salbautan bakarrenetako izan dela, ze turran ateixan egon da nik uste ekipua nahiko flojo ikusi dela hemen. Txente ondo ibili da, baina gainontzeko, bueno, pixka patxal zamar, ez? Txaurre, bosgarren. Hemen egin ikusten, bai? Euskadi Eunero komon, ez? Oain arte gora oso ondo itxezu, baina gaur kontralogiane danak horra horien gero berdu, eta nik uste bihar pena hundixe eukiko bela, danak tira egin bihar, ze danak horra horien kolokuta egon gila, eta baina, bueno, azkenean zubeldian eta tiratzi eta buelta etxe amatia Euskadintza kristona izango, eta nik uste oain gontan lortzeko mundu dagoela. Berriro diogu, bai ez dut egin baitik gute oraintxe, David Etxebarriak mutrikura ailegatu bezien pronto bizikleta aldatu behar izan duela. Baina ez zerre gogoan esateko, bai, ba aurreko egunetan esaten aritu garenaren justu kontrako ari dela gertatzen. Aritu gara esaten, errojoaren kontrako saioan, ba Euskal Tero Euskadik, ez zuela behar bada, Bazule eta Igorren parean egoteko moduko gizonik, talde bezala, talderik indartsuena, berazela, baina errojoaren kontrako saio horretarako horri izan zezaketela, akatsik izategotan. Yes. Bai, baina demostratu da, ba, ilusio handia egin duela, eta euren arteko kompetentzia hori, ni uste horrek lagundutzela asko, eta horrek egin duela, ba, ez da, bueno, ba, ni uste dut danak egin duela, harrigarria kontraloja eta hori ez dela ba, bueno, beti ba, gertatzen den gauza. Ez dire oso espezialistak Euskadiko korredoreak gehien ez beholako kontralojean eta demostratzen ari dire ba, gaur ilusio hundikin urten duela danak eta hor ikusten dut ba, ze maila ematen ari diren ba, danak, amaz, Euskadi guztiko korredore guztiak ze maila ematen ari diren kontralojean eta bueno, ni uste dut hori be alde batetik ba, sorpresa hutsa ez da, baina pixkat, ba, ni uste dut pelotu guztian pixkat gehatuko die korredoreak, ba, bueno, Euskadikoak ez dira bakarri mendi, igotzen bakarri, baizik ba, kontrolojean be, ba, demostratu duela maila ona, osea, esati nahi duela, ba, forma honean dauzela eta gehien ez be ilusio hundikin ari direla talde guztia. Zerren, Igor Gontarez galdea, no? Igor, momentutxo bat. Bueno, Igor, demora ona, baina pena pixka bat ere bai, 8 segunduren tartea izan duzulako, Aimarren atzetik izan zera. Bai, nik uste dute Aimar izugarrizko kontralojean egin duela. Nik, ba, bueno, alde ona egin du, baina, bueno, bera fuerte ibili da, eta saia egin zaite, ba hori, irabaztea. Momentu batzutan oso gertu ibili zera, 5 segundu, 6, horren referentiak izango zenituen, ala ere ezin aurrera go, jo? Ez, gainera ondo ni joan, ez, baina, bera indartsua izan, joan da, eta ezin dut ez esan, nik kontrolatzen duena egin du, baina beto. David Etxebarria badir, ez duela denbora hobetuko, besteak beste bizikleta aldatu behar izan duelako eta bar, horrek esan nahi du, bihar 8 segunduren tartea izango dela garaipena lortzeko. Amorratzen zaude, itzuli txiki bat irabazteko, 8 segunduren bueltan ibiliko da garaipena eta beste erremediorek ez dago eraso beharra, nahiz eta ez den txirrindulari baten kontra bakarrik eraso beharko talde baten kontra baitzik. Nik uste duzea izango dela, bueno, hombre, nik amore emango dut, egurra emango dut ez, baina badak iguzko altelek oso ondo ibiltzen dela orain, indartxu gainera eta bueno, zai izango dela ba, ikusituaz ba, portu neko gorra direla eta beraiek porto gora oso ondo da biltzate ez, orduan, bueno, ba, guk horregongo gara, pizka bat sorpresa emateko gogokin, baina nik uste du zai izango dela.
Eskerrik asko. Igor, konforme egindako lanarekin, baina bera baino hobea izan da bat gutxienez, horrengoz. Horrela da, momentuz, aurretik, helmugan, Zubeldia. Eta bigarren referentzia puntuan, Etxebarriak, Zubeldiarekiko atzerapena, 13 segundukoa du. Ba, harritzekoa da, ez? Bizikleta aldatu du, eta oaina 13 segundura badoie, esaten nahi du, ari dala, ba, izugarrizko kontrola jaiten be bai. Hogei temeretzi Zubeldiarena, bigarren referentzian, 5 segundura, Igor González de Galdeano, 13ra. David Etxebarria, 34ra Zarrabeitia, 35ra Mikel Artetxe. Daviden alde esateko bizikletak aldatziak 15 edo 17 segundo baino gehiago atzera emango lioke. Orain berriz horren aldea egotea esan nahi du ba zioze buker dagola edo David izugarrizko kontrarreloj egiten ari dela, eh? Azkenean oraindik ikusi dugu azkeneko kilometroak nahiko gogorra egiten dela, zergatik horreraino jo etorrita eta bueno, oraindik gane pilpilia jartzen ari digu, David, egiten nahi den kontrarrelojakin. Eskatin, Demeniko, saikapenen amabosgarren tokian, beraz, podiumetik aparte da, Fernando Eskatin. Ez du, baldak izu aurreneko amaika tokietan sei euskaltel daudela. Bai, bai. Aurreneko amaika horietan sartu ez diren euskaltel euskadikoak, Ramontxu eta Bingen. Gainetako guztiak aurreneko amaika tokietan daude. Handi guztien dut, euren kompetentzia horrek, pixkat, ba, ilusioa motzela eta ni uste ba, etxean bekorretzen badabilela eta horrek be, ba, beti motioa zehundia da eta harrigarriko kontroloja egin duare eta be, danak, eh? Bai, Marina, zu kompetentzia zaten zuen, baina nahi irutzi zat haueko hain momentuan hankadazkela oso ondo eta... Ba, hombre, eske hankabarik... Bai, baina kompetentzia baina hoxe egunero ikusi da behoieko raurian zagoela eta hori ez da... Kasualidade ez da, hogeita bosteko grupuan sortzi gotia, eta nik uste kontrolorkin, ba, maila berdina, ideala erakusten, zimaz. Eta... Etxean gehiago ere ari da korritzen, mani, no? Ixia dana gaidi etxean korritzen, eh? Ez, esan duzu, Euskal Telo Euskadi etxean ari dela korritzen eta aparteko ilusiarekin. Gehiago ere... Guste dut, motivazioa oso berezia dekela Euskadiko, amaz, ba, bueno, ikusi dilako dana talde guztia aurrean, eta ni uste dut demostratik nahi duela be bai, dana ba, ba zen mailan dauzen, eta ni uste dut motivazio berezia dekela, ni badaki ba, bai, Davidek etxean korritzen dabila, Igorre etxean korritzen dabila, baina ni uste dut ba, Davidek eta bai Igorrek ja beste gauza batzuk egin duela, garaipena belortu duela, da Euskaltelekoak ba hori ni uste dut ba oraindik horretan garaipen mailan ba ez direla holako espertu bat eta lehenengo aldiz etortzen dari ilusioa hori izugarria izaten da. Ilusioa. Orain honetan ilusioaino zerbait gehiago dago. Euskaltel Euskadi ematen ari den maila harrigarria baita. Hiru txirrindulari besterik ez dira falta helmugan sartzeko, azkena Unai Etxebarria izan da, 6. 58 segundura bizkaitarra. Zubeldi aurrena González de Galdeano 2. 8. Zule 3. 44. Zarrabeitia 4. 48. Josu Lizarrieta eta hemen Mikel Artetxe. Mikel Artetxe, regulartasunen sailkapeneko liderari dagokion mailota jantzita. Naiz eta hori, David Etxebarriarena izan. Larrabetzuarrak darama, ahoa zabal, Mikel Artetxe erlojuaren kontra, afizionatuetan, Unai, poliki ibili zen. Bai, Nafarroan irabazi zuen, Araban uste dut bigarren egin zuela, Arabako itzulian. Bai, azkenen gortian itzuli danetan kontrarokian, hiru lehenguetan, isa danetan intzuan da, nire uste, ba, hau behaure, bestia bezala xe, horra aurre aurrean, nengoela, amarra lehenguetan izango gala. Mikel Artetxe gaurten, Portugalden Jornalde Notiziaz irabazi du, bere bigarren urtea du Artetxek profesionaletan. Jose Luis Arrieta dator helmugara. Eta aurreneko 10etan geratzeko aukera izan dezake. Momentuz bai, baina seguruenik Artetxek eta David Etxebarriak uarte arakilgoari aurre hartuko diote. 10. tokia momentuz. Da, 12. da, beraz. 12. Jose Luis Arrieta. Artetxe. Eta Artetxeren atzetik,
David Etxebarria da. Euskaltel Euskadiren garaipena izango da seguruenik, bi txirrindulari geratzen dira helmugaratzeko. Aurreko referentzia puntuetan gertatutakoa kontutan hartuta. Badirudi etapa Aimar Zubeldiarentzat izango dela. Etapa eta jakinak gaur irabazleak hemen maillot urdina du. Miguel Artetxe ezkerra hartzeko prest da. Ia ze marka egiten duen Artetxek. Bigarren erreferentzia puntuan, bosgarren izan da. Bere taldeek idearekiko atzerapena, hogei tamo segunduko izan du. Azken metroak Mikel Artetxeren za. Aurreko referentzian, txaurreren aurretik izan da. Postu bat galdu du. Zortzigarren, zortzigarren azkenean. Mikel Artetxe, zortzigarren, eta azken kilometron sartu da David Etxebarria. Gogoratu, hobetu beharreko marka. Hogeita zortzi minutu eta hogeita hamabi segundu. Hobetu bote du? Ba, ez dakit ba, Kilometro bat, irurogeira itzen duela ere, minutu bat pasataka, eta ja minutu batekin ez dut uste irurogeiko abiluran egingo duenik. Orduan ez dut pentsatzen hautsiko duenik, Ez, minutu bat hartetxe gineu, minutu bat hogeita lau segundoan azkeneko kilometroa. Beraz ez dukerari, David Etxebarriak, ez. Aimarren denbora hobetzeko. Amar segundu beratzen zaizkio. Horantxe bidego dutzen, ezin izango du, ezin izango du hobetu. Jaun Andreok, Euskal Bizikletako laugarren etapako arratsaldeko saioa, Aimar Zubeldiaren txada. Eta lider da usurbildarra. Aimar Zubeldia irabazle, David Etxebarriak dakarren maillot urdina, Aimarre jantziko du etapa amaiera. González Galdean horrena ezin izan du hobetu. Momentu zirugarren tokia, Zuleren denbora dagor. Zulerena, hogeita bederatzi amase izan da. Hirugarren. David Etxebarria hirugarren. Beraz, sailkapen nagusian Aimar Zubeldia da aurrena, González de Galdeano Igor, bigarren zortzi segundura, hirugarren, David Etxebarria hogeita hamaikara, laugarren Zule, berrogeita laura, bosgarren Mikel Zarrabeitia, berrogeita zortzira, Txaurre berrogeita hamarrera, Unai Etxebarria zazpigarren tokian berrogeita hemezortzira, Tosnik zortzigarren, minutu eta hirura, minutu eta laura, bederatzigarren Mikel Artetxe, minutu eta hamabostera, Txema del Olmo. Uste, sorpresa bez da, baina bai, gehien ez be Euskalteleko egin duen kontroloja harri-harria esen da tenaren az, oso ikusgarria eta ikusten dugu ba, Zulek kendute hortik danak Euskaldune dauzela horra horrean, horrek esaten nahi du, ba, oso motivazio bereziekin dauzela, eta bueno, euren artean disputatzen ari direla itzuli hau. Areta be, ba, ikusitze zein jarri dan lider, usten dut bier ba, karrera lotu ikusiko duela, Euskaltelek ba, demostratu talde honen adekola eta amaz sakapen nagusian ba, ondo kolokatute dauz danak eta nik ez dakit zela nahi kontra eliteken. Azken momentuan eliteke kontra eta antxe igual ez zerrein, baina bestean ikusten dut Euskaltelek eskuan, bastante eskuan dekola itzulio. Nik gogo aipat berezia egin nahi dut, Davidek egin duen karrera. Bizikleta aldatu baldin badu eta orain dikan minutu erdi bat bakarra galdu du. Ikusi besteik ez dugu izan, azkeneko metroan ze gestoa egin duen, suerte txarra aiuki duelako. Berak daukan genioa, berak daukan karakter eta orain erakusten nahi digun bezalako sasoiarekin, bihar segurezki protagonista baita ere izango dela, zergatik. Bizikleta aldaketa batek, meretzi, hogei segun, hogeita bost segundoko galera aiuki lezake, eta gehien zatiu ritmoa ere hautsi, eta bueno, azkenean oso relojoak kontrako proba honna indue. Eta bueno, oraindikan guk jarraitzaileek eta Gipuzkoa inguruan dagoen afizionatu guztientzat biharko etapa iruditzen zait interesak bat azkala. Bueno, nire ustez ba berdina, ez? Egunero bezala ba, Euskaltel Euskadi
gora fuertiena izan da bezala, ba, gaur kontra lokian bai. Zubeldia, sorpresa, ba, pixka bai, ni neugentzat, pentsatzen nuen Galdeano eta Zule itxurantzen inbalu, ba, bere gainetik emertzuela, baina askoz gehiago nintzen kontatzen, baina, bueno, betu, bea izan da honena, eta honeko hain esan nahi du, ba, biharko eskema da nagapurtzeela, ez? Mendaron, Euskal Txirrindularitzaren garaipena goizean Aitor Garmendia izan da irabazle, arratsaldean beste euskaldun bat. Aimar Zubeldia, Euskal Tele Euskadikoak gainera, etapa garaipena eta maillot urdina lortu ditu. Hemen da gurekin Usurbildarra. Zorionak, Aimar. Ezkerrek ato. Ederra egin duzu. Bueno, ora indikan, ba, kasik ez tezinizten eta, baina, bueno, ba, badakit irabazi detela, baina, bueno, izate zindun bezala laino batean nago indikan. Bueno, erlojuaren kontrako saioa, zu baino favoritago ziren, beste bi, Zule eta Igor González de Galdeano bai bintzat, gehienen iritziz. Ustekabean harrapatu zaitu, zu zeu, garaipenak, edo zu gor barruan posibilitate txo bat ikusten zenuen gaur hemen irabazteko? Bueno, nik espero nuena ondo oso elojupeko nahitea, ez da hortik irabaztea ba, alde handia dago. Atera naizenean, ba, sensazio honekin hasi naiz, eta banekin hona egingo nuela, baina esan dizuten bezala, ba, sorpresa handi hartu duena ni izan ez, lehenengoa. Bueno, eta maillot urdina. Hauek, nire laguntzaile hauek diote, biharrako lasterketarik ez dagoela, alderantziz, Igor lider jarrita, bestera batera, beste ikuskizun bat izango genuela, arrateko maldetan, baina zuek lider hartuta, baina zein mugitzen den orain? Bueno, seguro dagoena, karrera ezberdina izango dela, ez da, ba, gu, ba, hor, mintzat garaipenaz, ba, genuen lortu, ba, atakatzera aterako ginen, eta ba, alderantziz gertatu da, eta defenditzera aterako gara, beste atakatu beharko dute. Aber nola erantzuten dugun. 8 segunduko errenta daukazu. 8 segundura Igor. David Etxebarria 31 segundura. Urrengo Azule da 44ra eta gero Mikel Zarabeitea 48ra. Bueno, Igorrekiko ez da alde handia, baina bueno, beti zerbait egita ba hori zure alde dago. Unai. Ni gustenen gehiago postuko zuela garaipenak. Bueno, hori postasuna kanpo oinetzako asko hartzen, baina barrutik andari horren berdu irabazi duen karrera irabaztia eta kontralo baten gainea, ba hori nik uste kriston egin duela eta bihar, ba Igor hor daka 8 segundura, baina nik esango nioke dakan ekipuekin da dazkan hankakin, ba lola zein daikila. Aurreneko 11 tokietan, etapan 6 hartu dituzue. Harrigarria da, beste behin diogu, izan ere, eguna joan eguna etorri, Euskal Tele Euskadiko denok zabiltzate goi-goian. Bai, aurten ba hasieran, temporada hasieran, eguken dituen bajakin, ba, ematen zuen, ba, ekipoa pixkat ahulduta geratu zela, baina, bueno, denbora aldira aurra di joan bezala, ba, pixkanaka garaipena lortzen ari gera, eta nik uste dut, ba, hori de pixkanaka ekipoko ikutsatu egin dela, ezta? Eta, ba, hor daude, ba, emaitzak. Bai, Fermin, barkatu, etxe bat bakarrik, David Etxeberriarekin oraintxe daukagu hitz egiteko modua, eta jakin dezagun, David, ze gertatu zaizun, zergatik aldatu duzun bizikleta? Bueno, suerte txarra, ez da, jaitxieran maneiarra solta hoin ja, eta, bueno, suerte txarra eukiot, eta, bueno, azken nien nahiko, no, Jolinas. Zenbat denbora galdu duzu gutxi gura bera, goita maikara bukatu duzu? Ba, ez da, gehiet, denbora, 10 segundu, 15 segundu, baina gehiena erritmoa apurtzi izan da. Bueno, bihar azkeneko aukera da, eta pentsatzen dut, ez zarela Euskal Telekoei begira geldituko. Ah, hori, seguro zetx, azkeneko igoeran. Ez dakit, arazo asko egun godiez eta ber, egun hona ikutxo baut. Gerri asko, David. Bale, gara hartu. Esan bezala, Zubeldiak irabazi du. Aimar, kontatzen ari nintzen, zuek aurtengo demoraldean lortutako garaipenak 8 denera. Una Etxebarriak 2, Mikel Artetxek 3, Munainek 1, Alberto Martinezek, Portugalen beste bat, eta gaurkoa zurea 8. Zure aurrenekoa profesionaletan ailegatu da. 3. Urtea profesionaletan eta ailegatu da. Eta ez da gainera bada ezpadako garaipen hau, etxean. Bai, hori da, no? Etxean izan ezkero ba, beti ere ba, poz gehiago ematen dizu eta balore gehiago ematen diozu. Lehen egunean Unaien anaiekin komentatzen un, ba, hor, ondo nebilela, baina ez nuela irabazten, ez da? Eta, bueno, esate zuen, ba, iritsiko zela eta, bueno, horrein entorrezen ba, burura ba, nola hitu ginen izketan. Gu hemen gehon hartzian, haitxu geha izketan, Euskaltel talde punta-puntakoa dagola, baina pentsatzen genuela lider bat falta zitzaiola.
Nik pentsatzen dut zu izan zinezkela lidera hori pronto altzaude, lider taldeko izateko. Bueno, ba, orain arte bintzat gure taldean, bai, esan duzun bezala etzengoen lider sendorik, ez da, beti ere, ba, karreran, ba, nola sortatzen zen, ba, karrera berak esaten zuen zein taldean, ba, liderra. Eta, bueno, orain goa nola sortatu da, baina, bueno, aurrera goa ikusko dugu. Aimar, gogoan izango duzu, aurreneko etapa bukatu eta zer esan izunik, ez alduzu gehiegi arriskatu gaur belaten, eta gaur erantzun diguzu, ez zenuen arriskatu. Indarra sobrantzen nuen. Bueno, ez dakit, han ere bai esan izun bezala moralak, ba moralmente asko postu nintzen, ez da. Ikusi nuen ba ondo negoela, eta bueno, ba orain ikusi da, ba ez nuela gehiegi gastatu, ez da. Aimar, zorionak, eta gozatu! Eskerrik asko. Gozatu horrelako garaipena ez dira egunero lortzen eta. Eskerrik asko. Jon Odriozolak egin du bat nozalekin eta fletxarekin, jaitsiera bukatu dute. Inoi estaran, atzean ze berri, atzean talde horretan bakarren bat sartu alda. Atzean oso azkar jaitsi dira, hemendik helmugara ez dutuzte bakerik izango denik, eta hala ere, bakar bakari zetozen beste bi, txirrindulari oraintxe bertan ari dira taldean sartzen, batak Kelme Etxeko Butero eta bestea, Vitalicio Seguroseko Juan Carlos Vicario, berela sartuko dira multo nagusia. 121 kilometro handala azterketa helmugarako 26. Azken aurreko mendate igotzen astera doaz, San Miguel da hau, bigarren mailakoa, ez da mendate gogorra, Marino? Ez da mendate gogorra, baina bueno, jarri du bigarren mailakoa eta nire hitziz ez da olako mendate gogorra. Nozal, Fletxa eta Jon Odriozola dira lasterketa buruan, Birmari Lasa isuan gora, ontzek agerraldi txiki-txiki bat egin du, oso txikia, nik uste dut. Euskal Tele Euskadi mundu guztia beldurtuta daukala hor, taldean. Bai, hala da. Orain bertan, horko eraso hortan, David, saltza pixkat nahian. Orduan bere lagunari bigali dio, baina erantzuna Euskaltegatik ezin hobia izan du da. Orduan, berak errepiatzen dena da liderari bakarra. Nahi du, haber, flakeatzen duen, momento zailan bat edo badaukan, baina orain bitartze behintzat ez du erakutsi olakoik, orduan, ba, gero eta gehiago gutxiago falta diote, eta, bueno, segundo gutxin barruan dago, baina igor dago, geldirik dagoena, baliteke onzek edo Davidek egiten duen erasoari berak erantzuna ematea, baina zaila ikusten dugu, guk gustatuko litzaiguk, ez zehote horrelakoik ikustea, baina etxatzen dut, zuk esaten duzun betzela, errespeta ondila daukatela eskanteleko txirrindulari. Sarkapen agusiari dagokionean, ontzeko Isidro Nozal, gogora ezagun, 53. tokian ageri da, 11:41 Jon Odriozola atzerago dago, 62. 13:47 Juan Antonio Fletxa, momentuz, mendiko sailkapeneko lehen tokian da, eta baita tarteko helmugetako sailkapeneko lehen tokian ere. Orantxe harrapatu dute, bai, ikusi dugu, banbon harrapatzen, eta horrela, ikusten ari gara, inigo eztaran, Vitalicio mugitzeko asmotan dela momentu honetan. Hiru minututik gorako aldearekin dira oraindik, Nozal, Fletxa eta Odriozola. Ehun kilometro inguru dara matatea hauek alde eginda. Egun baino gehiago izango dira, gainera. Erosun alde ginda pasabaitira. Erosu 29. kilometroan zegoen. Hortxe izango dituzte. Iesean daramatzaten kilometroak. Egun da zerbait. San Miguel, bigarren mailakoa, helmugarako unenetan 25 kilometro. San Miguel gainetik, helmugara 22, beraz. Mendate pankartarako unenetan 3 geratzen daizkide. Lainoa, ez dakit gure helikopteroan hori behar duen azken igoera eskaintzeko. Lainoa asko dago, baina bintzut ba, errepidea zikua dago eta nik uste hori dala garrantzitzuena. Bestelan, bai Isuako jaitxera eta San Miguel jaitxera ez dira bape honak gehien ez bai Isuako jaitxera, baina ja pasatu dut ez da arduratzeko horretara. Baina San Miguelekoa euskal komplikatu bada euriekin.
Ordu zuen, bimeneko mendiko zaikapena, Fletxa eta Orderoztolaren artean, 6 punturen aldea dago, Fletxak ezko eskura du mendiko zaikapena. Zerdigar mailako mendatea pasata, gero Usartzan, ez dut ustez, Fletxak ez eta Orderoztolak ere aukerarik izango dutenik aurrean pasatzeko, eta segurunik, Fuenlabradako Juan Antonio Fletxa izango da urten Euskal bizikleta honetan, mendiko sariaren irabazle. Iaz, Ramontxo González Arrieta irabazi zuen, bigarren mailako mendate honetan berriz ere aurrean pasatzeko moduan da Juan Antonio Fletxa. Jon Odriozolak isuan ezin izan du aurreneko bitokitan pasa, beraz esku eskura du bigarren mailako sailkapen hau Fuenlabradakoak, eta tarteko helmugetako ere hortxe duzuen. Hor ere aurrena ageri da eta aurrena izango da gainera, eta pamaieran hori bai, hori erabazi urtatuta doka. Egun borobila, Fuenlabradako antzat. Bi sailkapen beran ganatzea, pentsatzen dut berantzat, nahiko erantzun ona dela. Bakarrik falta liteke orain, azkenean etapa berak lortzea. Hori izango litzake ja... Hori zailtxago izango da, eh? Zailtxago, zailtxago. Dena dago zaila, hasiera batean ez dakit, pentsatuko egan duen. Lehen hori haitu geha zaten, ba, izinean dijoala ematen du Fletxak, eta gero azkenean beha indartsuena, ba, kasik-kasik. Asi, ezke, ez dakit norainokoa izango den. Neretzat ere iruditzen zait zaila, ez hori lortzea. Irun minutuk indijoazte, atzean seguru orain berriz geldiketa izango da. Eta lau bedo bost minutuk inazten badia jotze, bueno, nozal ere lan asko egiten nahi da. Odriozola ikusi dugu nahiko justu dijoala. Orduan, bueno, orain dikan aukera igual eukilezake. Fuenlabra da bezalako, talde batentzat, ez da, meritu makala. Mendiko saikapena eta tarteko nuegetako saikapena erabaztea Euskal Bizikletan. Saikapen hausian, Zubeldia, Aimar Laurrena, Zortzira, Igor, González de Galdean, Ogei, Tamaikara, David Etxebarri Iazko irabazlea. Berrogeita Laura Alex Zule, berrogeita Zortzira, Mikel Zarrabitia. Zubigarren inigo txaurre dago, berrogeita marrera, eta zazpigarrenean, Unai Etxebarria berrogeita emezortzira. Hortik atzerakoek, minututik gorako, edo gehiagoko atzerapena dute. Jos Tosnik da zortzigarren, minututa irura, minututa laura, Mikel Artetxe, eta amargarrena osatuz, Txema del Olmo minutu eta amabostera. Mikel Flores, amaikagarren tokian, amaikagarren kuesta, eta amaikagarren Jose Luis Arrieta. Euskaldunak dira nagusi, beste behin Euskal Bizikletan, Unai Etxebarria atorremen buruan. Eta ikusten dugu oso fuerte tiretzen ari dela. Hogeita hamar txerrendulari doaz, zalde nagusian. Horrilo eta Fruti, inigo aurretik aldira edota harrapatu dituzte. Barkatu. Pedro Horrilo eta Mateo Fruti, harrapatu ote dituen, pelotuak. Ez dut uste, bestela atzak aldean ikusik egituen, hemen tropelean, eta ez orain egitzen dut harrapatu, lehen bon, geratzen ari da, beraz hogeita beratzi doaz, honetan, multo nagusian. San Miguel ez da gorra, baina jakina, Bambonek kilometro asko egin ditu aurrean, eta aldapari tikinak ere, txerindularia indarri gabe denean, min egin hori du. Odriozola, Nozal eta Fletxa momentuz, hauek elkarrekin ari dira igotzen, San Miguel gainetik goratu, elmugara hogeita pi kilometro izango dituztela. Mendiko sailkapenerako leia bizi dugu Fletxa eta Odriozolaren artean. Hemen dator Unai Etxebarria, beratzen Ramontxu, Unai gaurten baditu jada bi garaipen eder gainera, bata Kataluniako setmanan, bestea etxean, Euskal Herrian, udaberri sari nagusia Zornotzan. Euskal Teleuskadik, Jaun Andreok, 8 garaipen ditu aurten, eta 8 garaipen horiek, 5 lagunen artean erdietxe dituzte. Ez dute meritu makala. Maiot urdinarekin, Aimar Zubeldia. Unai, Ramontxo, Txema del Olmo, eta Aimar Zubeldia. Eta Inigo Txaurre. Beraz, liderak oraindik beste lau taldek ditu aldamenean. Fruti eta Horrilo oraindik ez dituzte harrapatu, eta nik uste desente aurretik direla gainera,
aldapa luze semar bat ikusi dugu, ez ziren bi hauek ageri, beraz oraindik izango da tarterik bikotea eta multo nagusarien artean. Gogorrari da jotzen Miguel Mari Unai, gogorrari da jotzen San Miguelen gora. Gogor, gogor, berak pentsatzen dute seguru ezki berak diala fuertzienak eta zenbat eta gogorrako eman beran alde dagoela. Egiten ari den lanakin behintzat, ala dirudi, hauek ez dituzte aurrekoak arriskuan jarritzeko aukerik badaukatenik, nondeta ez dute boro bildu nahi azkenean beak eta etapa lortuta. Orain egiten ari den lana, ala ematen du aurrekoak bila dihoaztela, zergatik behan artean indarrak sobrakin dihoaztelako, ba, etapan garaipen ari haber lortzen duten. Txaurre, txaurreren atzean Txema, txaurreren aurrean Ramontxu, Galdakaokoa, taldeko veteranoena da. Bai adinez, baita profesionaletan denamatzan urtez ere. Letxan ozal eta berozola. Laster behar dute. Mendate pankarta. Ja, orain. Esprinan zein nagusitzen den. Joan egitxuan metro batzuk aldu ditu, baina horain hor da eta ale ginduko da. Ligarren mailako mendate honetan jokoan diren puntuak bere ganatzen. Txabatoa. Txabatoa. Ez dut uste ja, bere almenek badagonik ez daukala, bere buruan ez da ere mendila disputatzea. Ez dut uste. Egintare, irabaziko baliok ere oraindik atzean galteko litzake. Sei puntu da nazkan aurretik hemen aurren eta biaren inezko pues, bi puntuen aldea gehateko litzake. Azizke, uste, fletxak. Jonek ezin du eta fletxan ez izango da mendiko saria. Bai, hala, esan mekinezak, hala, esan mekinezak. Fuenabrako Fletxarentzat izango da, Jon Andreok, aurten mendiko sari euskal bizikletan. Sabide gainean da. Hortxe du pankerta. Hoi, tabien mugarako. Denon Marino esan duen bezala, hau lehorra dagoela, eta huare lehorra balakateke, ematen duenez, tantoak eba dauzkate hor gitu gira ja. Justuan, mala hasi gira, no, hau aurreneko uneatan jatzen da errepidea arriskuena ezaldi dute zer pasako, baina uste dut momento txarrenean ari dela tantoak botzen oraintzen. Kilometro baten aldea dago aidanean, lasterketa burua eta tropelaren artean, zuek pankarta petik igarotzen ari zerela esan duzunean, bat goiko tontorrerako adierazten zuen hemen kartentxoak, beraz aldapan bara, kilometro bateko aldea. Eta taldearen buruan Unaik jarraitzen du, Unai Etxebarriak. Taldea luze dara ma Unai Etxebarriak. Ba ez, que igotzen ari da oso fuerte, eh? Kendu behar dizkide gainerako, erasorako gogoak, martxa honetan. Bara buru hau izango da segurezkide. Hombre, horre erasoa joteko ustopitzetan daunik inor garantzitzuaz, ez da olako igoera, minietiko igoera. Bakarripa, bueno, Unaik ekungo du helburu bat, esango zen Juliane, kilometro bat, oza, leko baten diretzeko, eta bera hori momentuan borra hurrien aurkitzen da. Ja, ba, iguel esan horre hon bierra, eta, bueno, esango, bueno, nik azkeneko kartutxo gamen gaztatu behar topera diretu, eta gero, ba, azkeneko igoerako, ba, bada zein lana egin, eta orduan ba, nik egiten lana ba, gehiago da, eta bueno, ba, zenbat azkarra erun, ba, badeke baike, ba, gero etapa garaipenako jokatzeko be, bai, zer duen diferentziak egin ikusten dut, ba, garaipena, etapako garaipena, eolitekela pelotoian. Tropeletik 21 segundura, Inigo Cuesta, Marcelino García, atzerago Van de Wover, Nicolás Jalaber, Boger, Nardelo, beste txirrindularien bat ere bai,
Eta pixka bat atzera egon Mikel Arteche, ez dakigu bat egiterek izango duten tropelarekin azkeneko mendatea igotzen hasi horretik. Inigo Estaran, zuk ere jakin dezazun. 2 minutu eta 10 segundura pasatu da talde nagusia. Tartean behar dute frutik eta horrilok. Aspaldi ez dugu ikusi. Lasterketa, Elgo Ibarra bidean da. Lehen ere pasatira Elgo Ibartik. Lehen ordea azkaratetik jetxe dira, orain San Migueldik. Hemen duzu burua, aldapa behera. Alde honetatik iguera gogorragoa da. Ba, gogortasunean antzera zamar, luzetxo ba. Gogortasunean ez dira ez bat, pizka gogortxo, bai. Baina ez bat, adoz bestia San Miguel digoera ez da, holako gogorra. Ikusi dugu aurreko ape, bai Nozalek eta Fletxak egon duela plato nahuzian, eta pelotoian zer esanik ez. Horrek plato nahuzian gilotzen duen igoerak. Esan behar da, bueno, atzean be, 23 dekela gehiena, eta plato hundi eta 21, da, bueno, bastante, bueno, desarrollo fasilera, baina areta beha, zentet, plato nahuzien iotzen dagoen egoera, ba ez da olako gogortasuna. Zuletxa eta Odrezolaren artean, 10 punturen aldea dago, eta Jon Odrezolak nahi eta nahi ez aurreneko tokian pasa beharko luke Usartzan, eta Fletxak eluke punturik hartu behar. Jon Odrezolak irabazteko. Motozaleak eta gertu dira. Beraz. Zuzendari nagusia hor dator, Julian Eraso. Azken azaldu behar dute. Gure motorra ere hor dator, eta hor datoz, Aimar Zubeldiaren maillot urdina horra gehi da, Igor, Eskartin eta Eraz. Aipatutako laurak elkarrekin datoz, Igor González de Galdeano, Eskartin, Eraz eta Aimar Zubeldia bera. Maillot urdina hor dator, eta mendatea pasatzean, 2 kilometro faltako zaizkie, 2 kilometro horiek, ordekan edo behera. Beraz, igo beharrekoak igo dituzte, Aimar Zubeldiak, Euskal Bizikleta irabaziko du. Hemen datoz atzean, Mikel Zarrabitia, David Etxebarria eta Txema del Olmo. 15 segundura. Eta pagarepen ikusiko du zeinentza den, Euskal Bizikleta garbi dago Aimar, Aimar Zubeldiaren txadela. Arrieta, Txaurre. Zarrabitia. Zarrabitia dator hor. Mikel Zarrabitia lehen esan dugu baina, Serrano izango zen, segurenik, David Etxebarriaren aurrean zetorrena. Euskal Bizikleta, Euskaltel Euskadiko, Aimar Zubeldiaren txat izango da. Hemen Alex Zule. Zule Ochoa ere hor dator, Banden Gouger ere bai, Balbasek, Estangel, Rau Antaldeko Mierman, Pasa Bortolo, eta Bitaizeko García, Burro García, beste bitarizu bat dator, merkau izan daiteke hau. Ia elmugan, norentza den etapa Euskal Bizikleta, Aimar Zubeldiaren txabaita. Kelmekoa bidoi ez eta seguraski bat abestien atzien erasoa joten ibiliko dire. Eta Igorren nahiko du baite, etapa garaipena eta hortxe dago jokoa. Aimarrek pizkat ba, espetatioa erruberan jongo da eta ez dakit ba, sartu gudan saltza horretan. Arrezgoa badaulako ba, azken okuru horretan. Roland Meijer atorremen. Ni pentsatzen dut berea Igorren erruera bakarra jotien nahiko eduela, eta ez dio, seguru eski etapa arriskoan jarriko, orduan Kelmek, bai Eraz, bai Eskartinek, beren alde bitako batek errazago. Baliteke Igorrek bere barrenean aurrenakoa ez lortzeako etapa benik bila joatea, baina pentsatzen dut beste berdeak aukera gehiago dukiko dituztela. Igor Astarloa. Eta berarekin batera Fletxa. Mendiko sailkapena eta tarteko elmugetako sailkapena irabazi dituen Fuenlabradakoa. Az etapa egin duen Fletxak. Igor Astarloa. Igor Astarloa. Euskal Bizikletan bikain ibili da.
10 minutu eta hogeita lau segundu atzerapenarekin Usartzan. Era bat txikituta dator taldea. Inigo Cuesta dator hemen, Marcelino Artzari hemen da. Usartza gainean. Eta hemen dator Roberto Heras. Roberto Herasek irabaziko du etapa. Roberto Heras entzat arraten garaipena. Euskal Bizikletako bosgarrena Heras entzat. Eta Euskal Bizikleta Aimar Zubeldian entzat. Galdeano, Igor González de Galdeano, Eskartin eta Aimar ordena horretan txe. Bigarren postuan Igor. Hirugarrenean Aimar eta laugarrenean Fernando Eskartin. Hemen dato Serrano, David Etxebarria eta Txema del Olmo. Bosgarren posto dago jokuan. Serrano bosgarren, seigarren David Etxebarria, zazpigarren Txema del Olmo. Eta Euskalteloa. Euskaltele Euskadiko batek ikaragarri hartu du. Ba, eske kotxea sartu dire hor eta Ramon Txaurre. Inigo Txaurre da, bai. Eta Zaldu minik izango. Ez da ematen minik hartu duenik, baina sustu terrible hartu du. Baita guk ere. Zule da tortalde honetan. Berroita mezortzira. Inigo Txaurre lurrean. Hauxe behar genuen. Zuzte lebaki bat egotekola. Arpegilan daukala, abian. Abixe behar genuen. Hemen ari dira, ambulantziak eta prestatzen. Ez aldu ezer larririk izango. Zerrendulari gehiago ari dira elmugaratzen. Hemen dugu erorikoa. Ez, euren artin jodua. Bera, izutu. Horeka galdu du inigok. Ba, ikutu dire hor merkatonekoaz hor eskue jodu eta gero kontrola galdu. Buru hori gabe dator inigo. Eta gero balien kontra indun bine. Balian kontra, bai. Bai, pentsatu kotxe batekin oso hor kotxe bastante urran sartu dire, baina ez, berak hor merkatonekoekin ikutu dire eta bai, eta horeka galdu du eta hor sartu da, bian kaktzintzirik atzituela. Bestiak inkotxeatik okailondua bota indu, baina bestia apartatu intzaio eta hor duen ekilibrioa galdu duanean ja izin ezan du bere bizikleta kontrolatu eta bueno. Hor da Igor Astarloa, bueno, zaldu ezer larrik izango behintzat. Benen hartu zuen, kolpe galanta inigo, entrenatzen ari zela edo. Kotxere batek jota bota zuen. Bai, kamioi batek edo bai, kontatu izan ditzat. Antxe berrikotik jaio zala. Anka ere atera dio, pedalak atera ditu, kontrola guzila galdu du. Eta ja ez frenatu eta ez zer ez duikai gehizan. Hor da, inigo Txaurre, ambulantzian sartuko dute. Konortea eta ez du galdu. Bueno, hemen gure set honetan David Etxebarria dugu. Beraz, jakin dezagun David Etxebarriak zer dioen etapaz, bukatu den Euskal Bizikletaz, iazko garaipena ezin izan du berreskuratu, hemen duzue, Roberto Heras, etapa garaipena lortuz, eta Euskal Bizikleta, gogoratu, Aimar Zubeldiarentzat izan dela. Zer diozu, David?
Bukatu da Euskal Bizikleta. Bukatu da. Aimar Zubeldiak irabazi du. Gaur azkenean arrateko azken igoera horretan. Segundo batzu galdu dituzu. Guk ez dugu egia esan ikusteko aukerarik izan ze gertatu den. Laino itxitsi honekin gure helikopteroak ezin izan baitu lana behar bezala egin. Konta iguzuzuk ze gertatu den azken igoeran. Bueno, hasieratik eraso bat jo dut. Arrapot injustie eta gero beste bat jo dut bibider atako injot eta gero bigarrenien Igor errematxoen jau eta hirurok joan diez aurrera. Apurtxo bat denbora galdu dut, baina bueno, nahiko pozik. Beno, irabazlea Aimar Zubeldia da eta garbi geratu da Aimar izan dela, ez Euskal Bizikletako gizonik indartsuena. Bai. Ni uste dut merezitatko garaipena. Gainera gaztie da eta izugarrizko moral hartuko zuen eta bueno, ni uste dut merezitakoa. Beno, zuetzat esku utzik. Etapa garaipena baduzu. Halere, aitortu duzu iaz bezain ondo etzarela ibili, ez? Hori aurreratu zenuen aurreneko gunean, nahiz eta hemen asko ez genuen sinetxi. Bai, lehelekotaz, hori espero nuen, ez hain ondo ibiltzie, baina, bueno, egune pasata gero nahiko ondo ibili nintzen lehelengo gunean, bigarren nien be, eta, bueno, azken nien nahiko pozik ze irugarren nahin jot, eta ez nuen espero hain ondo ibiltzie. Ondino, hilabete bat faltada aturrarantzako eta objetibo nagusia hori da. Hori esan behar nintzen, orain, ja, nik uste dut orain arte ere turra buruan duzula ibili zarela, baina orain bai, orain turra esan bezala hilabetera dago, eta hori da zure aurtengo helburu nagusia eta helburu bakarra. Bueno, bakarra ez. Momentuz, bakarra. Lehengu ez da, objetibo lehengu eta importantiena ez da, turra da. Dana emoten dago eta, bueno, turra pasata gero ondino karrera asko falta diez, estatuko itxulia, olimpiadak, mundiala, ondino asko falta da eta, bueno, urtie luzie da. Iaz bezain ondo, joatea lortzen baduzu, David, turre derra izan daiteke, ez? Espero, hobeto jotie. Kosta bertzezu, iazko maila harrapatzea, bi etapa eta ma bigarren saikapen nagusia. Bai, saia da, saia da. Saiena da, garaipena lortzie, gero, bueno, bentsat, sensazioek, berdinek, eukitie nahiko izango da. Eskarrik asko, David Etxabarria, zorionak, ez duzu aurreneko postua lortu, baina podiumean zara eta ez da gutxi. Bale, eskarrik asko. David Etxabarriaren hitzak izan dira, eta ondoren hemen izango da Aimar Zubeldia. Hemen da usurbildarra, beraz, lehen bailen esartzeko esango diogu. David Etxabarria posteko hemen dio, denboraz justu gabiltza, arratsaldeko seiak eta 18 minutu usurbilaldetik, jende asko etorri da. Oiuka hemen ari dira. Animoak ematen, animo behar handirik ez du orain. Aimar Zubeldia, zorionak Aimar. Eskerrik asko. Orain sinistu, eh? Atzo esan zen igun laino batean bezala zeundela, baina jetxi lainoetatik, jetxi. Ba, orain uste gehiago nago lagundik gorago, baina, bueno, azte da daukat ondo pentsatzeko eta oso posin hau. Zer moduz, etapa? Azken igoera hori, zer moduz? Ba, oso ondo, ez da? Hasieran pixkan nerbioak baneuzkan, baina ba, hasieran Davidzen atako ondo erantzun diot, eta igorrena lehenengoa de bai oso gorra izan da bastante luzea, eta oso ondo, indarrak asko, oso indar asko ukidut, eta nik uste baino beto erantzun diet, erasoi. Garbi zegoen taldeak aurreko egunetan eman duen maila eman da, etzen utela problemarik izan behar, eta horrela etxe izan da, taldea beti bezain ondo gaur ere. Bai, ekipoari 10 bat eman zaio, eta hemendik eskartzen diet, baina bueno, hemen bidertzetik ikusita eta telebiztetik ikusita errazago ematen dugu, gero egin inberda hori bai. Aimar, Inigok, zer du, ez zer baldakizu, pena izan da gertatu zaiona. Ez dakit zer duen, baina bueno, espero dut ez gauza handirik izatea eta susto batean gerratzea. Bueno, Aimar, garaipen honek zer esan nahi du? Hemen ikusten dut, usurbilaldetik jende asko etorri dela, lehen pankarta asko izan dira. Honek zer esan nahi du, zure hirugarren urtea profesionaletan, atzo erlojuaren kontrako saio irabazi zenuen, Euskal Bizikleta irabazi duzu. Bueno, ba, esaten dute lehenengo dela saiena, ez da? Hemendik aurrera espero du ba, konfiantza baten batea garaipen honek, eta ba, aurrera gore bai, ea garaipen gero etortzen diren. Urren golburua, zein daukatzuzu? Ba, bain, bost egun edo zei dauzkatetxean lasa egoteko, eta datorren larun batean Klasika de los Alpes korretuko dugu Frantzian, eta urrengo egunean Dauphiné libere azten da. Eskerrik asko, Aimar, eta esan bezala, zorionak, zuri, eta talde osoari. Eskerrik asko guztiei. Sailkapen nagusian
iaz bezala urten ere, hiru euskaldun. Guztien buru, Aimar Zubeldia Euskaltel Euskadikoa. Bigarren, Igor González de Galdeano Vitaliziokoa. Hirugarren, iazko irabazlea, David Etxebarria, Ontze Deutsche Bank taldekoa.